Film honetan entzungo zuten askok lehen aldiz, sasi guztien gainetik eta odei guztien azpitik esamoldea. Euskarazko lehen animaziozko film luzea da, 1985 Juanba Berasategik zuzendua. Euskal ipuin eta kondaira tradizionaletako pertsonaietan oinarritzen da. Donostiako zinemaldian aurkeztu zuten, eta kritikarien eta ikuslen harrera ez ezik, ohorezko sari bat ere jaso zuen. Belaunaldi batengan arrastoa utzi zuen, eta geroztik oso filma itatua da. Gaur, klaketan, kalabaza tripontzia. Klaketa. Gaizka Izagirreren eskutik. Euskal zineari buruzko podcasta. Eta gaur, kalabaza tripontziaz hitz egiteko, eta pixkat, oroar, Euskal animazioaren inguruan, nik uste gonbidatu paregabeak ari dugula. Imanol Zingunegi, ondun etorri. Kaixo. Kaixo, zer moduz? Eskarrik asko. Ondo? Bai, ondo, fenomeno. Marrazkilaria, animazio zuzendaria lotura filmsen, animazioaren munduan, nik uste denetik egin dezula, ez? Bai, pixka denetik egin dezen, eta produzio askotan egon naiz, ez? Azken finean, Donostia Euskal Herrian jundaneko urte mordotan oso produktora gutxi egon dira, eta denok jardun dugu egiten zian produzioetan, ez? Igual, pelikula bat egiten zan, edo bi, eta denok hartzen, Claro. mundu honetan geunden guztiok, parte hartzen genuen, era batera edo bestera produzio egiten. Elkarlanean, ez? Elkarlanean, azken finean oso gutxi gea, produzio gutxi zegon, eta denok pelikula askotan parte hartu dugu, ez? Denek esautzen gea, nolabait. Oain pixkat haunditzen nahi da asuntua, eta ematen du produzio gehiago dagoela, eta hola, eta bakoitza pixkat bere produktoran lan egiten du, eta hola, baina, kolaborazio... Euskal Herrian esaten duzu. Euskal Herria maizan nahi, ni beti Euskal Herria zitet, porque Espainiarko realitatea ez dut oso ondo kontrolatzen, ez? Eta hori ari da gertatzen pixkat, produzio gehiago dago, jende gehiago dago, eta pixkat, jendea ari da pixkat estruktura txiki bat mantentzen bere leku konkretu batian, ez? O produktora konkretuetan, eta hola. Baina urte askotan ibili gea, hori, denak dena egit, de pelikula guztietan parte hartzen. Aipatuko dugu ero kalabaza tripontzian kontu hori konkretua, ze elkarlaneran ikuste badala pelikula honen ezaugarrietako bat. Aipatu dut lotura filmsen, momentu honetan, lotura filmsen atzera begira txiki bat ingoet, 1982 urtera zehazki, hor Juanba Berasategi jarri zuen lehenengo hazi edo zuziri hori. Hoi da. Juanba Berasategi, nik uste gaurko saioan, gaurko podcastan aipatu barreko izen bada. Ze garrantzia izan du Juanba Berasategik Euskal animazioan? Euskal animazioan da, esaten dana beti, pionero, dalako hori, Eta berak bultzatu zuen, hori, nik uste momentu hortan gu ikusten genituen pelikulak zian, pelikulak edo telebistan botatzen dituztena, Warnerreko, hori, Bugs Bunny eta guzti hauek, gero zeuden baita ere Texaberi eta guzti horiek. Eta, hori marrazki bizidunetan, Euskal Herrian egitea, zan zinezkoa. Ez teknikoki, eta, etzeon minbrerik, finantzazio aldetik, eta euskalo, ez? Eta bera tematu zuen eta lortu zuen. Nien nintzen oso gazetxoan nintzen noaindik, baina flipatzen nuen nola Euskal Herrian pelikula bat animaziozkoa egiteko posibilidadea ere, mirari txiki bat izan zen etzako, ez? Claro, garai hartan aipatu dituzu, gaur egun egia da Pixarki, eta Ghibli dazkagula hori referentea honditzat, garai hortan ez aipatu dituzu, Bugs Bunny, olako animaziozko... Gehien bat hori, nik ikusietena txikitatik, telebistan botatzen zituztenak, ez? Texaberi, Warner Broseko guztioek, gero etorri zian pixkat animeak, ez? Heidi eta guztioek, baina, Mazinger Z batekin, Dragoi Bola, baina Dragoi Bola harrapatu ninduen pixkat, hori, beste onda batean, emezortzi menetzi urtekin, marrazki biziuna momentu hortan, gero ogibide bezala jardun detontan, baina, ikusle moduan, harrapatu ninduen pixkat Dragoi Bola. Badakit hori zuen edadeko entzako dala olako referente potente bat, baina, ni pixkat eldutxoagoa naiz. Bai, gogorazi gaina hori Makusin jarri dutela saioa, orduan. Aipatu dezu lan asko egin dezula, berrienetarikoa edo berrien orkesta lurtarra izan zen. Zuzendu nuen, Joseba Poncerekin batera. Hori da, irakurri nuen elkarrizketa batean gutxi gorara, eta horren inguruan galdetu nahi nizun, 61 pertsona inguru aritu zinatela lanean. Claro, hau, mundu hau kontrolatzen ez duenarentzat, askotan ikusten dugu animaziozko pelikulat pantailan, eta uste dugu dela marrazkilari bat, bere marrazkiak egiten, ordenagailu bat, eta listo. Claro, esaten denean, 60 pertsona. Nola da olako pelikula sortzearen prozesu? 60 pertsona, esan nahi dut denbora guztian ez. Esan nahi dut, marrazkilaria jardun gendun 20 batek, ez? Azken finean, prozesuan 2 urte ingurukoa izaten da,
Eta lehen minututik bukaeraino, osea, 2 urte horietan marrazkilariak eta animatzaileak egoten dira gehien bat, ez? Marrazkilariak bai animatzaileak, gehi fondistak, edo igual, konposaketan jaruten dut efektuak egiten, o lo que sea. Esango den duke, ekipoa osotasunean 2 urtean 20 bat lagun, 25 bat lagun jaruten degula. Gero 60 izaten denean, ahotsen maileak, musikariak, segunda zen musikarik, musikarik gehiago erabiliko ditu banda sonora egiten. Orokorrean 60 bat esaten dut, igual izan ditezke 65, ez? Baina, 2 urte horietan topera 2 urtean marrazkilaria jarrotzen dugu, marrazten dugunak, eta gero handikan beste prozesuetan, bukaerako prozesuetan, musikaria sartzen da, musikatzen pelikula oso garrantzitsua da, netzako musika. Animazioan ere bai, porque askotan ekintzak ere laguntzeko oso baliagarria da, ez? Zena, momentu akzioak deskribatzeko orduan, musikan netzako oinarrizkoa da, ez? Gainetikan hori musika incidentala esaten diguna, ez? Ekintzek nolabait hori brillo ateatzen diona, ez? Eta hizkuntza baita ere, hizkuntza bai. Zuen pertsonaiak euskeraz pentsatzen dute, euskeraz gureak bai. Egira gero bikoiztu egiten diala batzutan, ez? Nazioartera. Bai, baina guk lanean egiten dugunean euskeraz egiten dugu, esan nahi, euskeraz idazten ditugu gidoiak, eta gure personaiak animatzaileak euskeraz ahozkatzen ditu, edo marrazten ditu ahoak, hori da. Beste gauza da, gero salmentetako eta hori, erderatzen da, eta ingleseratu ere egiten da. Hiru hizkuntzara biltzen ditugu saltzerakoan eta hori, baina, euskera. Oinarria euskera da, hasieratik eta premisa oso loturan dagoen premisa bakarra ez dana, nolabait, kumplitu behar da bai. Eta ekoiztetxea denean, imaginatzen dut, horrekiko dezula ere zuk, alderdi, ez dakiz zeiz komertzialago bat, alderdi ekonomiko hori guztia ere, hori erresa da hori guztia kudeatzen? Hori nik ez dut ematen. Ez ez duzuk eramaten. Nik hori, alde artistikoa edo dalako. Baina, une honetan, aurrekontuen kontua euskal animazioan, eta nola dago? Diru laguntzak... ematen duen, incentibo fiskal berri hauekin eta hori, etorri dala, nolabait, kapital pribatu bai sartzen, ekoizpenetan, baina kanpotar jende asko etorri da. Parakaidista ditzen ditugun Madridetik. Kanpotarrak, koprodukzioak eta olako formulekin diozu? Batzutan, koprodukzio formulakin eta beraien proiektuak hemen garatzeko, baita ere, esan nahi dut. Irikitzen dute olako ofizina txotxiki bat, eta, diru laguntzak lortzeko ere, bentanella txiki bat daukat, eta orduan, gauden momentu oso, netzako arriskutsua den batean, ez? Gu txikia gea, eta hundiek edortzen dira kanpoan, eta arriskua daukagu. Irentxiak izateko nolabait. Baina, baita ere, bestalde batetik baita ere, egin ditzakegu beraientzako eskulanak, esan nahi dut. Kalabaza tripontzia, aipatzen hasiko gea, 1985ko pelikula, Juanba... Estrainatu dut zintzatela horrez, baina egongo zan egiten, hasiko zan egiten 83an. Karo, hasi. Bido 3 urte ongo zan. Bai, seguru. Ikusi eto hain dela gutxi berriki, urte asko ez nuela ikusten, eta badu punto transgresore bat, nahiko berezia da, gaur egungo begietatik ikustea pelikula, Juanba berasateik, eta esan behar da, euskarazko animaziozko lehenengo pelikula izan zela. Hola, ingurukoekin hitz egiten eta sentsazioa daukat, batez ere, ez dakit, 60 hamarkadako belaunaldiko entzat, dala pelikulat oso berezia. Arrasto hautzi duela. Zergatik uste duzu hain berezia dela pelikula hau jendearen entzat? Lehenengo aldiz baita ere, euskal mitologia ikusten du pixkat, gero baita esan dezun bezala, ez oso transgresorea da, tematika sozialak erabiltzen ditu, baita pixkat, ez daukatola momentu honetan oso argi, ez, baina bere garaian impactantea izan zen, esan nahi dut, nolabait, marrazki bizunenak Euskal Herrian egitea, eta gaur egunean, igual, agertzen dian tematikak imposiblea dira umeentzako erabiltza, porque umeentzako jarruten degunean, normalian oso, zanet, diru laguntza lortzeako eta olako badaude tope batzuk. Zertaz hitzegin. Izan behar dugu, tarrietari, kasu honetan hau, Hau umentzako zen. Umentzako zen hasiera bat dira, baina, leheno umentzako ziren gauzak ere, leheno itzegin dugu. Bai, ikusiko ditugu jarraian bideo batzuk, eta egia da. Bai. Gaur egun ez dakit umentzako izango zian. Gaur egunean zaila izango litzake zure aski, diru laguntza lortzea, umentzako tarriedortan. Beste gauza bada, ematea, helduentzako pelikula izango litzela saltzen baldin badezu, ez? Jarriko izut jarraian bideo bat, nik uste pelikula honi buruz hitz egiten degunean,
jende asko gogoratzen duela, hola, hasierako sekuentzia hau, eta hau, aber gogoratzen dezun, aipatu ez du aspaldi ez ikusi, orduan orain bideoa ikusiko dugu jarraian. Vale. Flipantea da dena eskuz egina dagoela. Hau dena eskuz egina dago. Eskuz egina dagonean, zesan nahi zu eskuz. Osa, zuzenean marrazkian, eta gero mugimendu ematen zaio. Margotua, filmatua, dena. Osa, hori dago, marrazkilari baten bainetik pasatu da, gero marrazkilari hori horrek egindakoan, gero plastiko edo acetato batera pasatzen zen, plastiko horretan beste aldetikan margotzen zen persona bakoitza, osea, fotograma bakoitza, dekoratu ere hor dago, eta gero filmazioa ere izaten zen, 35 milimetroko kamera batekin. Horako pendulo bat zegoen. Ah, claro. Eta banan argazkia atera bartzen duen, dekoratua, gehi personaia jarri, banan. Claro, mugimendu txiki bakoitza zen argazki bat. Argazki bat zen, eta horako mai bat zegoen, nik ez dut ezagutu, hau teknikoak ez ezagutu, baina badakit teorikoki nola izan zen, Eta mai horrekin mugimendua juten zinean baita ere sortzen. Traveling bat badima segon laterala edo lo que sea, juten zinean argazkia jarri, pixka moitu maia, kamera hortzeon, pam, artisau lan bat. Inurrien lan bat. Artisau lan aipatzen dezula, irakurriko izut, hemen, hau orain artez eta aipatu, baina gomendatzen den liburua da, irudiz eta euskaraz, gure hizkuntzaren zinema, gure zinemaren hizkuntza, Josu Martinez ikerlariak idatzi duen liburua da, eta badago pasarte bat, Kalabaze tripontziari buruz, eta honakoa aipatzen du. Jaurlaritza gaztea zen, ETB sortu berria. Espainian 5 urtean behin ekoizten zen marrazki bizidun luze bat. Eta badintza horietan, Berasategik 60 laguneko talde bat bildu zuen Kalabaza tripontzia ekoizteko. Diru laguntza eskuzabalen garaian, Jaurlaritzak erdarazko film profesionaldeko parioa egiten zuen. Baina Berasategiren asmoa beste planeta batekoa iruditu zitzaien. Kalabaza planetakoa edo. Baina hau joan ba, Euskal Herrian ez da posible. Ez daukagu azpiegitura eta kapazitate teknikoa hori lortzeko. Hori beste herrietan, Amerikan, Frantzian, baina Euskal Herrian ez dugu aukerarik hori egiteko. Joan bak, baietz, posible zela. Eta garrantzitsua, gu ere besteen modukoa gara. Gure aurrek zergatik ez dituzte ikusiko pantailan gure leyendak euskaraz? Claro, eta gauza asko dago egiteko haindikan. Eta gauza asko egiteko. baina nik uste... Temoso azan. Hori esan egin, bere tematio puntu hori albidetu zuen pelikula aurrera eramatea. Nik uste, hori denen kontra, denen hiltzien kontra, eta baita nik uste dut ere, normalean hori buruan, batek bazeukan buruan egiteko pelikulan bat, oso tematia izan behar zuen, derrigor, ez da gaina Euskal Herritikan gehiago, eso indikan, porque teknikoki ere, osea, panpinoien margotzeko pinturak Inglaterrara jun behar zuen erostea, bai, Inglaterrara erostea, tinta plastikoan jartzeko ere azukrearekin nahazten zuen, gero margoa azukrearekin, gero tinta, gero plastikoan gelditzeko, marra gelditzeko, personaia gero nire guantatu duen bezala bestaldetik margotzeko eta bar. Osea, teknikoki oso zaila zan baita. Eta gero, marrazkilaria bazituen, baina animatzaileak ez zian, profesio aldetik ez zian animatzaileak, baizik eta marrazkilari petoak. Orduan, lehenengo aldiz izan zan, osea, prueba error moduko... Osea, pelikula fundazionala. Fundazionala, bai, eta hortikan hasi ginen, gero beste guztiak urrengo pelikuetan eta bar, hau profesio nolabait profesio bihurtzen, ez? Pelikulak, bai, barkatu. Segi. Ez, pelikulak dituen ezaugarri askoren artean, ipatzen dituzun hori guztia badaude, baina, beste sekuentzia bat ikusiko dugu, zen ikustet, pelikula oinarritzen da batipat, Euskal Ipuin eta kontakizun tradizionalen pertsonaietan, mitologian eta bar, baina pelikulan barruan, badaude, izaera desberdineko hainbat pasarte, adibidez, jarraian ikusiko dugu nau. Bai. Lamiak eta Lamiaren kontu hau. Egia da, hasieran azten danean, ofa hori eta baduela estetikoki diot, ni aditua izan gabe animazioan, baina itxura bat. Hau adibidez bada errealistagoa. Hau da, teknika rotoskopia ditzen dioguna. Bai. Eta bain oso bogan jarri dan goza bada. Hau da, ematen du oso modernoa dela gaur, baina oso aspaldi ja egiten zian olako produzioa baita. Another Day of Life-en teknika hori? Antzekoa. Another Day of Life iruden oinarrituta dago, baina nik uste badaukala kaptura nolabait irudeko personaiak dienez, kaptura egiten da, osea, aktorearen gainean. Hau da, aktorea filmatu eta aktorearen gainean marraztu egita. Nolabait rustikoagoa da, gaurkoa modernoa da, baina nolabait teknika antzekoa da. Azken finean,
Gero beste gauza bada, bueno, honek daukala freskura, eskuz egindakoaren freskura hori ni defendatzen dut dana, ez? Igual Day of Life oso ondo dago, baina oso perfecto. Eta nolabait pixkat hotz xamar gelditzen da. Oso ondo dago, nik ikusi dut dokumentala eta oso potentea da, eta animazioak ere baditu pasarte oso potenteak, baina honen freskura hori. Freskura hori falta zaio. Imperfekzioaren freskura hori, ez? Nik uste imperfekzioare behar dala, ez? Behar dala, bai. Baina, bueno, musikarekin berdina. Piskat, ikusten duzu, musikari virtuoso bat oso ondo jotzen duna, eta bezala traketzagoa, eta traketzagoa igual, transmisio bea. Bai, eta transmititzen duna, eta emozioak ere. Horren arira... Eta nik uste animazioan gauza berdintzua gertatzen dela. Horren arira, irakurrik izut, Juanma Berasategi egin zuen, emantzioten elkarrizketa batean, eta pixkat, berak nola egin zuen atzera begira bat, 1985ko pelikula da, baina ez dakit zeurtetakoa da elkarrizketa, 2000ko, ez dakit noizkoa, nola ikusten zuen, berak kalabaza tripontzia momentu horretan, ez? Eta berak zera zioen. Atzera begiratzen duzunean, beti akatsak edo ikusten dituzu. Pentsatzen duzu, gauzak beste modu batera egingo zenituela. Esango nuke egile guztiei gertatzen zaien gauza dela. Urte batzuk pasatu ondoren, hartzen duzu zure obra berriro eta esaten duzu. Haze kakazarra. Bai, a ber, nik uste, denoi gertatzen zaigula, gero inditugun produzioetan ere, sensazioa askotan berdi. Gero nik uste baita ere bukatzen dezunean, aizenaren egiten da, ondo edo gaizki aize egiten, ez? Handikan pixkatea ikusten dezu, eta, ostra, nola utzi nuna gorrela, ez? Ba, igual, planoa ikusten dezu bestera batea, edo utzi akatzak, claro, guk pelikula, normalean guri animatzaileek eta... Ez daukagu kapazitateik pelikula normal ikusteko, animaziozko pelikula zen nahi dut, Igual, ikusle moduan. Ikusle moduan oso zaila irutzen zaigu. Gazotan fijatzen zea hor, teknikan, estorioan... Juten zaigu, baina ez da nire kasua bakarrik, da kasu orokorra zen nahi dut, astentzea teknikare nola egin dute hau, nola, hor fallo badago, pixkat bai badaukagu hori, nola baiteko tara hori, eta ez dugu lasai ikusten. Denbora guztian da, nola eginda dago hau, nola lortu dute hau, efektu hau, eta... Etzea saltzen historioan. Historian askotan ez. Eta animazizko pelikula guztiekin gertatzen zaizu? Askokin bai, denekin ez, baina, bueno, ikusten desunean nola proposamena, igual, Les Tripletes de la Belleville, da, tradizionala, horrea, pixkat relajatzen zea, ikusten dezu, egina dagoela eskuz, baina normalean gaur eguneko pelikuletan, nola software berria daude, ez dakit, daude efektu pilo bat, software berak egiten dutan. Adimen artifiziala. Adimen artifiziala, bueno, hitz egin duguna pixkat, ez hasieran, ez? Eta nola egina dago, eta bora guztian nola pixkat galdu egiten zea, eta ez daukazu, nola ikuslearen ikuspegi normal edo lasai bat, ez? Bueno, nire kasua da, eta nire kasua ez nahi bakarra, ez? Azotan komentatzen dugu hontan. Beldurtzea, aldimen artifizialaren kontu honekin, lagungarria iruditzen zaizu zure lanean, edo aipatu da. Nik ez dakit, ez? Benen hitz egin dugu pixkat, ez? Artifizial puntu hori ez daukana, momentuz dauka eta eukiko du, nik luzaro batean, baina zerbait badatorrela badakit, ez? Ez dakit, pixkat irude etorri zanean sentsazio hori euki gendun, gero irude asimilatu dugu, eta iruden gero gauza oso potenteak egin dira, esan eget, galdu pixkat itxura hotz hori, baizik eta, bueno, bidearekin nola nahaztu dute baita, esan eget, azkenengo produzioa ikusi ditu dena, arkade, ez dakit hor, Netflixen botatzen duten, iruden egina dago, baina bisualki kristona da, eta margotua dago, ez, persona irakoitza margotua dago, efektuak ere biden egiten dira, hor badago mezkla bat, bide eta... Eta gaina hori, okeratzen naiz, bideojokoen mundutik datorren zerbait da, ez? Bai, ni bideojokoekin ez naiz oso... League of Legends, ez naiz oso salea, baina badakit badatorrela hor nunbaitik, bueno, gero seria flipatzen dezu, esan nahi. Visualki flipante da, eta bidea ez dute alde batea utzi, baizik eta efektuak denak eskuz egin dituzte, margotu egin dituzte personaia baita, eta bueno, badu ja itxura hori, ez dauka hasierako irudeko produzioen... Bai, robotiko, ostasun hori, ez? Kalabaza tripontzira itzuliz, beste osai garrantzitsu bat zuk aipatu dezu hasieran dela, pixkat gizarte kritika edo erakusten zen gizarte hori. Jarraian ikusiko dugun bideo honekin ikustet antzematen dela Juanmaren asmoa zeintzen eta baita ere ze transmititu nahi zuen euskal mitologiaren kontu horretaz harago. Eibar, daukagu hemen, Antxonteriaren bakarrizketa askotan aipatzen da Eibar, eta ez onerako. Ez onerako, bai. Bueno, hemen daukagu... Alkatean trapitxoak zidan. Hemen, mira, justo, orantzuten da. Egin behar dut. Izan dadila laburra, eta ez politikua. Ez, alkate jauna, nik eskatu behar dut. Neurriren bat hartzeko, zer edo zer egiteko.
Aparizioekin, euskera, euskalkiak, hori ere bazen berritzailea garai hartan, animaziozko pelikula batean, bai, hor, gidoilari bezala Koldo Izagirre jardun zuen, eta Koldo Izagirre beti, eta baina egin dugu beste produzioaren bat berarekin egin dugu, eta euskarari ematen dio beti kutsu hori, ez da gelditzen euskara batu hotz hortan baizik, eta normalian lekukoaren lurretamentzen egin gendunean ere bai, hor 6 histori zian, iparraldean gertatzen ziren, da sartu zituen baita ere lagundu zigun sartzen, euskalki, lekuko euskalkiak, eta nik uste eta aberatza dela hortan, ez kasu hortan, ibartarrez egin ditzen, hemen entzungo dugu, bai. Eta horrek berazidadia ematen dio azken finean. Bai, ematen dio... Bueno, a ber, igual kanpotar batentzako ez, baina guretzako euskaldurentzako bai badauka bere plusa, ez? Bai, mamia bezala ematen dio guztiari. Eta gero aipatu nahi nuen azken kontua, eta hasieran egin diogu keinua, adinaren kontua. Ustez, hau umeentzako pelikula bat da, baina era honetako hainbat sekuentzia ikus daitezke adibidez. Bai. Ba, bueno. Da, gore, dios. Gore, esan nahi dut, bueno... Gero ez da zentratzen agolarekin gehiagi, baina, bueno, zioak gorea da, bai. Ez da, gaur egun, oso itua gaude olakoak ikusten, baina 1985 eta umeentzat... Imposible, gaur egunean imposible. Osa, zuke planteatzen duzu hori, bai, idatzita, eta ja, atzea baiatu. Eta atzea baiatu zute. Umeentzako... katalogatzen baldin badezu eta horrela presentatzen baldin badezu proiektua saltzen nahi zenean. Osea, hori imposible. Hori edo erretzea edo olako mila gauza. Esan nahiet, ja, da gaude behin baino zentzura handiagoekin. Esan nahiet. Beste gauza bada, bueno, umeek merezi dute hori ikustea. Hori beste debate bada. Beste eztabaida bada. Baina kondizionatzen gaitu, esan nahi, normalian lotura filmzen umeentzako jarrutzen dugu, eta, bueno, gero egin ditugu baita ere Blakiz Beltza, Fermin Muguruzarekin, da, bueno, hor ja, beste askatasun... Gelditzen da oso naifa. Ja, hori esan barrizun. Kasu horretan, motz gelditzen da, ez? Motz gelditzen da, hori da. Eta, baina hemen, baina nik hasieran izan duten bezala, ez, guk izten gindun Tex Avery eta Warner Bros. Eta hor, Correcaminos eta TNT erabiltzen zuten, eta dinamita erabiltzen duten. Eta hori jasan dugu. Gero ez dakit batzuek hartu duten... Eta dragoi bola ipatu degula, iratxo dordokak esaten eta egiten zituenak. Hori da, esan nahi, zorionez, gaur ez dituzke filtruak pasako, zorionez. Baina purismo hori etorri da, oin dela gutxi. Edo Los Simpson bat. Ez da oin arte egon da, telebistan, nesemiak ikusten zuen, Los Simpson txikia zenean. Los Simpson ere... Izan du bilakaera bat. Orain, gaur egungo Simpson ez dia aintzinekoak bezala. Oaingoa da dena askoz politikoki zuzenagoa, korrektoa. Hori, asirakoak xatarrezoreagoa. Bueno, aipatzen Simpson, Belleville, hainbat erreferentzia eta pelikula, gustatuko litzadeke zure gusto zinematografikoak kontatzen aipatu ezu, zailtasuna azkazula, animazioa ikusle begiekin ikusteko. Bai. Imagen erraren zen ezu? Bai, ze pelikula guzti. Nei bat zubira, ingoizkizut galdera labur batzuk, pixkat, zaila dia, normalan jendeari kostatzen zaio erantzutea, baina zure pelikula kutxuna edo zure telesail kutxuna, badukazu baten bat? Joder, pelikula kutxuna, bueno, hemen ikusi, hau bat. Normala. Mordoa daude. Zentzuzko pertsona zehalaren... Bai, bueno, zentzuzkoa edo, bueno, gero bai, beste batzuk esan, oindela gutxi ikusi nun... Big Lebowski zen, ez? Aipatzen genuen, Big Lebowski. Bueno, Padrino, claro, baita ere. Azken moran ikusi nuna, azken hola hemen referentzi moda hauere asko gutatu. Bai, hemen hainbat kartel dauzkagu, ikutzai, hori Gunia, Gander, Big Lebowski, Goodfellas, eta 20.000 espezies de abejas. Da abejas, hasiera batean pixkat inkomodo sentitu nintzen, ez dauka musika, eta netzako musika oso importantea da pelikuletan. Ja, min baina goitan aipatu zu, bai. Bai, eta da, ostra, segertatuko da hemen, baina gero ja engantzatzen zaitu, bueno, neska honek kamara jaten du, eta bere amak ere bai, bere amak no, Patricia López Arnaiz, Tanega Barain, eta bueno, denak. Bukaran doka musikatxo bat, eta pezatzen nuen hasiera batean, oste hau, zaila izango da, porque musikari gabeko pelikula bat zaila iruditzen zaite. Osea, gainbesteko garrantzia ematen diozu musikari. Musikari bai. Eta baita imagen realean, esan nahi dut, bueno, baitu zazu, el gran Lebowski nere ze importantzia doka musikak, ez? Hor dago Bob Dylan, eta gero, bueno, jode, bere denboran animazioarekin eta... Animaziozkoa adibidez, zein da zure hola? Animaziozkoa flipatu nun, gehien bat, bueno, igual edadea izango zan baita, eta ez duen ikusi egintzan momentuan, ez, The Wall, pelikula. Pink Floyden musikarekin, zuzendaria Alan Parker edo lakon bada. Bai, izan iteke. Bai. Eta hori ikusi nun, bueno, musika gustatzen zitzaidan Pink Floydena, ez? Eta ikusi nun, bueno, hori 82koa dola, baina ikusi nun 80 markadan, 82 amabian, o lo que sea,
ja ni pixkat profesional zinitzanean, eta ikusi nun musika, gehi, hor dauden pasadizoak animatzeakoan dauden pasadizo potente horiek, eta referentzi moduan daukat pelikula. Hori dakazute hor, Bai, daukatut hor txertatuta, Erunean. Beste mordo bat, dezela, zeren. Claro. Telesaiak ikuste dituzu? Ez gehiegi. Ja, susmatzen nuen, ez dakit zergatik. Ez daukat pazientzi gehiagirik. Osea, eta gero baita ere, bueno, plataforma movida hontan, dela gutxi hartu ditu plataforma baita etxean. Eragina izango zuen lanean ere, ez? Bai. Ikusi baten bat hola motzak, bueno, lau kapituloko horiek, luzea horrela segitu eta ikusi etena osoa Ozark, ez dakit ez dut zezun. Bai. Oso polita iuzi zaidan. Bai. Jason Bateman eta Laura Linney eta aktore honen. Eta, hostia, gero humore kurioso dauka. Bai. Eta hori luzea ikusi eten bakarra. Azkenengo temporada soberan ikusi nun. Ez zuen ja beharrik. Gehiagik iluzatzen da. Gehiagik iluzatzen da, nire kabuz. Baina gero ez naiz oso zalea. Esan nahi dut, bueno, denbora ez dut bilatzen askotan, esan nahi dut, hor behar dezu. Bai, denbora behar da, invertitu behar da, eta, bueno, gero gu egunero gaude, gure pelikula pantallazoa, bi pantallakin gaude, askotan, hori, ez gaude, ordu mordo bat, pantalla horrean, deskonektatzea ere, bai. Baina, bueno, ikuste dituz. Baina pelikula salea nahi. Bai, intuizioz nabaritzen nuen zerbait, ez dakit zergatik. Azken zatian oparitxo bat egiten dut, usteet gainea ere, etxan dituzunagatik zuk formatu fisikoaren aldekoa zehala, eta gustatzen zaizula. Pardon, nire filmotekatik gustatzen zaitu konbidatu hori pelikula oparitza. Nik uste ezagutuko dezula, eta ikusiko zenula igual, baina okurritu zait, hau oparitzea, Persepolis. Persepolis DVD, bada pelikula oso berezia, gaina mezua, ikusi dezu, ez? Eta txuri beltzean. Flipantea, bai. Gustatzen zaizu pelikula? Ikusi dut, oso polita. Bueno, horroi garri modun. Eskarrik asko. Gogoratzeko. Guztez badaukatela digitalean non baite, baina bueno, fisikoan ez. Etxean jarri, nahi ez txokoan, eta hola gurretaz klaketaz gogoratuko zea. Bale, oso ondo. Mila esker, zure demorgatik, plazerra izan da. Oso berezia izan da, kalabazada tripontziari buruz hitz egitea, eta... Berriro ikusiko ez. Ikusi berriro, porque ez dut, ikusteko, honea etorri baino, ikusteko grina neuka, baina ez dut ikusi, baina, bai, goratzen ditut pasaizo batzu, baina ondo torriko zain, nundik adozen eta nora goazen olako analizia bat egiteko, ez? Eta etorkizuneko estrenadirin bat edo baldin badago ere gonbidatua zaude, itzultzea. Ezin da hitz egin hortaz. Ezin da hitz egin, bale. Ez dut galdetu behar. Aiga gauzetxo da. Oso ondo. Eta zuei, uinen edo pantailaren beste aldean egon, eskerrik asko beste saio batean gurekin egotagatik, eta hurrengoan ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko.